Bideo honetan, bigarren ebaluazioko azterketen ebazpenen bideoak egingo ditut. Bi azterketa egon dira, lehenengo formula trigonometrikoak eta zenbaki konplexuekin, eta bigarrena vektoreak eta geometria analitikoa eta, vale? Eta segidak. Egingo dugu bideo bi, azterketa honetan bi zati argi dauz, bata trigonometriakoa eta bigarrena zenbaki konplexuena, beraz, lehenengo honetan trigonometriako zatia. Trigonometrian dauz hiru galdera. Lehenengo frogatu behar dugu, hauze bardinketa hau. Bigarrenean, jakinda sinoren balioa zenbat dan eta angelua ze kuadrantekoa dan, beste bost hauek kalkulatu. Eta amaitzeko, hiru ekuazio trigonometriko hauek ebaztea. Emaitzak, bai gradutan eta bai radianetan emonez. Vale? Hasiko gara. Lehenengoan, eskatzen digute frogatzea bardinketa hau. Holako bat daukagunean, egin dezakegun gauza bakarra da, goian eta behian agertzen diren arrazoi trigonometrikoak, kosinu, kosinu eta kosinu biekiz, euren formula konkretuak aplikatuz garatzea. Ea, holanik eta biderkaketa hau eginez, lortzen dugu simplifikatzea eta geratzen dan bat. Hori da helburua. Oso importantea da, hasten denez gauza luziak agertzen, ez nahastatzea batuketa, kenketa tolakoak. Beraz, espazioki. Goian, kosinu 45 gehi alfa da kosinu kosinu ken sinu sinu. Kosinu batuketaren kosinu beti da kosinu kosinu ken sinu sinu. Eta kenketarena kosinu kosinu gehi sinu sinu. Kontuz angeluak 45 gradukoa eta alfa jartzerakoan, nahiko da trukatzea nun formula txartu egoteko. Orain, fijatzen bagara, hau eta hau bardina dira, kosinu 45 kosinu alfa, kosinu 45 kosinu alfa, eta bigarren zatia be, sinu 45 sinu alfa eta sinu 45 sinu alfa bardina dira. Eta daukagu, kenketa bider batuketa. Hori biderkadura berezia da, eta da, lehenengoaren karratua, ken bigarrenaren karratua. Lehenengoaren karratua idazten dugu lanik. Horatu, biderketa baten karratua, biak berbi eginez egiten dugula, eta arun, kosinu 45 berbi, ipinatugu kosinu berbi 45 gauza bera da, eta kosinu alfa berbi da kosinu berbi alfa. Holan idazten dugu parentesi gutxiago idazteko. Ken sinu karratu 45 bider sinu karratu alfa. Eta bider bi zati, kosinu bi alfa da kosinu karratu ken sinu karratu. Hemen dauka. Orain, kosinu 45 erro bi zati bidenez, eta sinu 45 ere erro bi zati bidenez, egiten duguna da, ordeztu eta berbi egin. Erro bi zati bi berbi egiterakoan, geratuko da, bi zati lau. Erro bi berbi da bi, eta bi berbi lau, beraz, bi laurden geratzen damen bat biren. Eta ongonetan bardin, erro bi berbi bi, eta bi berbi lau, beraz, bat biren. Orain, bider bi egiterakoan, amengua, bidertzen dugu bider bi hau, eta bider bi hau, eta geratzen da kosinu karratu, ken sinu karratu goian. Behian agertzen dan bardina. Orduan, emaitza bat. Holan geratzen da frogatuta. Orokorrean, formulak aplikatuz eta garatuz lortzen dira frogatu behar zen bardinketak. Bigarren ariketan emoten digute. Sinuren balioa, 3/5, holan emoten danean, komenigarria da, nik komentatzen dut, soluzio guztiak emotea zatikieran. Eta esaten digute, alfa dagoela bigarren kuadrantean. Orduan, bigarren kuadranteko elementu izan da, sinu bakigu positiboa dela, eta kosinu negatibo izango da. Gero, A, B, C, D, holako guztietan agertzen dira zen kalkulak egiterakoan, sortuko dira elementu batzuk, nahiz eta berton eskatu ez,
kalkulatu behar izango ditugunak, adibidez. Deren kasuan, tangente 45 ken alfa, honen formulan tangente alfa agertzen da. Eta tangente alfa ez da eskatzen ariketan. Bueno, baina beharrezko izango denez, eskatuko den lehenengo kosinu honeaz eta sinu ezagutzen dugunez, bat tangente atarako dugu. Vale? Hor naziko gara lehenengoarekin. Orduan, sinu jakinda kosinu kalkulatzeko aplikatzen dugu, bai, importanteena dan formula hau kosinu karratu gehi sinu karratu berdin bat. Vale? Orduan, sinu ezagutzen dugunez, badakigu kosinu izango dela, plus minus, korretutik datorrenez, plus minus erro bat ken sinu berbi. Sinu hiru bosten denez, hiru bosten berbi, 925, bat ken 925 dira 1625, eta bigarren kuadrantekoa denez, kosinu negatibo izango da, beraz plusa tatxeitzen dugu, eta mantentzen dugu minusa. Honen erroa lau bosten denez, minus lau bosten da kosinu. Kosinu jakinda eta sinu hemen egonda, tangente, zatiketa eginez lortzen dugu. Eta geratzen da, 15 zati minus hogei, minus 3 laurde. Hauze, gero behar izango dugulako. Vale? Gero, sinu pibiren gehi alfa. Sinu pibiren gehi alfa, batuketa da, sinu pibiren kosinu alfa gehi kosinu pibiren sinu alfa. Oda, sinu kosinu, kosinu sinu. Sinu pibiren bat emoten dago. Kosinu pibiren, gogoratu, 0 dala. Beraz, hemen emoten dago kosinu alfa. Eta kosinu alfa ezagutzen dugunez, minus lau bosten. Kosinu hiru pibiren ken alfa. Kenketa baten kosinu da kosinu kosinu gehi sinu sinu. Beraz da, kosinu hiru pibiren bider kosinu alfa gehi sinu hiru pibiren bider sinu alfa. Kosinu hiru pibiren 0 da. Hiru pibiren hau da. Vale? Eta sinu hiru pibiren da minus bat. Beraz, emoten dago minus sinu alfa. Sinu hiru bosten denez, minus hiru bosten. Tangente 45 ken alfa. Bata tangente ken tangente zati bat gehi tangente bider tangente. Tangente 45 bat denez, hemen emoten dago bat ken tangente alfa, zati bat gehi tangente alfa. Tangente kalkulatu dugunez lehen, hemengo kenketa tangente negatibo denez batuketa bihurtzen da, ken minus 3 laurden gehi 3 laurden, eta gehi minus 3 laurden bat ken 3 laurden. Hemen goian 7 laurden eta behian bat laurden, zatiketa egiterakoan 7 moten dago. Eta amaitzeko hemen, sinu alfa biren lokalizatu behar dugu, lehenengo. Begiratu. Alfa badago 80 pibiren eta pibiren artean, horren erdia egongo da, bi hoienen erdien artean, hau da, pi laurden eta pi birenen artean, zati honetan. Beraz, sinu hor positibo izan behar da. Vale? Positibo izan da, badakigu plus minus formulatik minusa kenduko dugula, beraz, plus minus ipini eta minusa kendu. Justifikatuz, nun dagoen alfa biren. Vale? Eta da, erro bat ken kosinu alfa zati bi. Kosinu alfa denez minus lau bosten, bada, bat ken minus lau bosten, bat gehi lau bosten zati bi. Bat gehi lau bosten dira behatzi bosten. Zati bi, behatzi amarren. Behatzi amarren, simplifikatuta, geratzen da, behatziak aporatara, iru zati erro amar, hau da, iru erro amar zati amar, arrazionalizatu ondoren. Vale? Orain, ekuazio trigonometrikoak. Lehenengoan, bi kosinu x, sinu bi x, ken sinu x berdin 0, noiz betetzen dan, atara behar du. Bueno, ekuazio trigonometrikoetan, jakiteko zelan jokatu, dauz norma ez idatzi batzuk. Printzipioz, saiatu behar da, beti angelu bardina izaten arrazoi trigonometriko guztietan agertzen dana, eta albaldin bada arrazoi trigonometriko bakarra agertzea. Vale? Hemen daukagu, sinu bi x, beraz, lehenengo gauza ingo genuna izango zen, sinu bi xen formula planteatzean. Eta duan, sinu bi x denez, bi sinu kosinu, baina esan dugu, bi kosinu x, bider,
bi sinu x kosinu x ken sinu x. Hauek bidertzerakoan, geratzen da, lau kosinu karratu bider sinu x. Bai? Kosinu bider kosinu, kosinu karratu, eta bi bider bi lau. Lau kosinu karratu sinu x. Ken sinu x aldu gatara bidegai komuna. Eta holan, daukagu ekuazio, gogoratu, ekuazio txoio hori. Txoio izateko berdin 0 egon behar da beti, bestela ez da izango txoioa. Tarun, sinu eta lau kosinu karratu ken bat, geratu dana, bi ekuazio solte, eta olain sinu eta kosinu separata gertuko dira, lortu ditu. Lau kosinu karratu x ken bat berdin 0, geratzen da kosinu karratu dala bat laurden, beraz, kosinu dala plus minus bat biren. Vale? Kosinu plus minus bat biren albada izan, kosinu bat biren da 60 gradu gehi 360k edo 300 gradu gehi 360k. Eta kosinu minus bat biren da 120 gehi 360k edo 240 gehi 360k. Vale? Eta bestea, sinu berdin 0 noiz da? Sinu 0 edo 180 gehi 360k. Vale? Beren kasuan. Daukago, hiru sinu karratu gehi kosinu berdin 0. Hemen ditugu bi kosinu eta hemen sinu karratu bat. Bueno, sinu karratua aldo tipini batken sinu karratu dala, batken kosinu karratu dala parkatu, eta orduan danak agertzen dira kosinuk. Bai? Orduan kosinuela izango genuke bakandu. Hau egiterakoan, hiru kosinu karratu gehi kosinu x geratzen da minus bi kosinu karratu gehi kosinu x gehi 3 berdin 0. Bai? Minus 3 gehi bat minus bi, kosinu eta 3 ona. Eta da, bigarren mailako ekuazio bat, kosinu kalkulatzeko. Kosinu x, hau ez pauso ikusten ondo, kosinuren ordez ipinite, eta bi t karratu gehi t gehi 3, t kalkulatu, eta t kosinu x denez, gero atara zenbat zein dan angelua. Vale? Kosinu kasunetan, kontuz formularekin, minus bat plus minus erro, bat gehi 24, zati minus lau. Orduan, minus bat eta 3 biren. Minus bat, alda izan, ze kosinuren balioa dago minus bat eta baten artean. Beraz, minus bat alda izan. Baina, 3 biren ezin da izan, bat baino handiagoa dalako. Beraz, hau ezinezkoa da. Orduan, kosinu x berdin minus bat, dauko aukera bakarra, eta da, 180 gehi 360k. Vale? Eta hirugarrena oso simplea esan. Printzipioz, hemen, daukagu arrazoi trigonometriko bakar bat, eta nahiz eta angelua izan alfa, guk bakantzen dugu kosinu 3x. Beraz, minus erro bi bestaldera eta zati bi. Kosinu 3x minus erro bi zati bi bada, horrek esan dago 3x izango dala, edo 125 gehi 360k, edo 225 gehi 360k. Orduan, x-a kalkulatu nahi dugunez, zati 3 egiten dugu dana. Batzuk, ipini duzue hauze, gero zati 3 egin, eta hemen amaieran gehi 360k. Txarto. Hau ere zati 3 egin behar dugu. Beraz, geratzen da 225 gehi 120k, eta 325 gehi 120k. Honekin amaituta trigonometriako zatia.